Eguerdion Euskal Herria, ongietor txorienera, gaur osteguna dugu, eta bi errezeta bikain dauzkagu gurekin. Holan, kirolario moduan, erretransmititzen badugu, emoten digolan, zutxuolako pixkat, hori froga moduan. Hemendik aurrera holan hasiko gara. Dirako, holan. Listo? Bai. Zer daukazu gaur, Zigor? Nik gaur Michel Gerard handiaren errezeta bat prestatuko dut, baina moldaketa bat egin diot. Berdel eta tomate ostore bat da, eta berdelik ez daukadan ez orain, ingo dizuet egaluzearekin. Ondo, bueno, aldaketa hona. Egalaburra, parkatu, egalaburrarekin. Bai, orduan, bueno, moldatu egin dut, baina berez, ez dizuet errezeta hau, egiten zen hori, berdelarekin, ze Michel Gerard berdela asko maite zuen, gu bezala, eta esan dakoa, berdela daukazuenean, eintzazue, benetan errezeta hori, merezi dueta. Eta ulen bizi bezala, eta bigarren errezeta modu, Patrizia Piteli, zer izango dugu? Nik ekarri dut, ilar krema bat, bieirekin! Eta nahi baduzu, ama agurtu, bestaldean dago. Ama, zelan, kaixo, bueno, venga. Ilar krema alegia. Ilar krema ekarri dut, bai. Eta hori, nik uste dut, bueno, zuria jango dugu lehengo, baina neria izango zen lehengo platera, eta zuria plater nagusia, ez? Bueno, hau sarrerako moduan ere balido. Oropi sarrerako. Eta gero txuletara pasako gara. Bueno, vale. Bueno, lagunok, az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela joango da. Ostorea laukita moztu, sardeska batekin zulatu, eta 15 bat minutuz, 220 gradutara laberatu. Tomateak aldarreztatu, zuritu, moztuko ditu eta kipularekin batera erregosten jarriko ditu. Baratxuria, eskaia gehitu eta utzi dena egiten. Tapenara egiteko bere osagai guztiak irabiagailuaren ontzian sartu, birrindu eta gorde. Tomate saltza gordin egiteko tipulatza, tomatea, oliba beltzak, azukre pixka bat eta limoizukua beste irabiagailuan sartu eta hau ondo birrindu. Ostorea eginda dagoenean, tapenade geruza bat azpian jarri, jarraian tomatea, egaluze xerra batzuk eta laberatu 4 minutuz 200 gradutara. Ateratakoan, tomate saltza gordina gainetik bota, gazta eskata batzuk eta zerbitzatu. Orduan, osagai nagusia hemen zen da, eubako limoia. Nire amaren limoia. Nagusia. Publizidadia da. Hau zan, nire ama iristen ez dan tokian zeuen limoia. Dode toki batzu, nire ama ez dan iristen da pixka tximuaren hain bar da. Eta, bueno, garbitu inbar zaute, hangoa bakizu pixka onjoa daukatela, baina limoi ona, hola nimar da gero zuko atatzeko. Horrei, masaje ona emabitzazu. Nagusitxe ez dakit, baina haundixena? Haundixa bai, eta asala daukat loi eta kriston zaporia. Bueno, ingo dena da, ez dudanez ostoreak gora altzatzean nahi, hau aukera zegoen raziotan, osua bebai inaldugu, ingo dena, moztu ingo dut ataletan, gutxi gora zemat atako ditut, bat erditik, eta, sortzi, tamaino onda, ordan erditik, berriro, hori da, lau, eta erdi bakoitza erditik. Eta hemen, esan dakoa, sardeskarekin, ondo zulatuko du, ez altzatzeko. Ez duguna nahi da, altzatzea. Labea, 210 gradutara daukat, eta hor, 15 bat minutuan, egin izango du. Zegero azkenean, behin gero tapenadea, tomatea eta gainean jartzen dionean. Esaten da urkok, suabia huitzen bozue, zulatu berdin itzen dagoela. Ez da zulatzen berdin, ez da altzain godit, eta orduan kulpa berari botako diot, eta berak dauka, bitu, nio isilduko naiz, zuk itzegin, eta ja, baina holan denbora juten da, eta maiak sartu emarre, eta keio esango nizuke, guk jatetxetan horrela egiten genuen, askarra egiten dela. Tamborra die. Eta holan askarra bukatzen da, bitu, tita, eta bukatu da. Gero honek gainean zerbait eramango duenez, bai? Ez diogu margotuko arrautzarekin. Vale. Ze bestela, hau, arrautzarekin margotuta, bakizu, olako urre kolore poli batekin ateatzen da. Baina, gero, joango danez, tomatea eta danea gainean daukala, ez da zeta margotu behar. Oso ondo. Hau esan da, 15 minutu, labera. Eta hau esan da, nik esangotze zer berdintxasun dauen egaluzea eta egalaburran artean. Ze, bueno, abisa die familia berdinekuak, arrain bardinak edo arraza berdinekua di, baina desberdintxasunak badauz. Guk normalian kontserban eta jaten duguna, kuria egaluzia izaten da. Eta bestia egalaburra. Zeintzu die desberdintxasunak olan, tamainuan eta espezian badauz. Tamainuan, egalaburra, hau dana, atun rojo bezala ezagutzen dana, atuna gorrixa. Bai. Horrek izaten die, haundi-haundixak, 200 eta 300 kilo bitartian. Izaten die, beraz, animalit zarrak. Itxasuan igeri iten ari zara. 3 metrokuek, Eta ikuste oso lako katxarro bat. Eta, karo, zuri pelikula, ja burura zer etortze zaizu. Musika hau. Txan.
txan. Bai, marrazua ez da, baina bilurra ba berdina ematen dau. Horre, holako ate janin, bueno, ez dakit jana gaitxo, baina. Gaitxasuna aukiko dau. Ez dakit gu gustoko gaitxun. Gu bera bai, baina bera gu hor zalantzan dau. Eta Hegaluzia aldiz, askorbe txikixaua da, dauzka 50 eta 140 zentimetro bitartean, eta pixatzen ditu 10-40 kilo bitartean. Bakitzu bilurra ematu dutzu be, Tarragonan badauela enpresa bat, nun aukeria daukotzun, horrek, ega laburrekin, haundixekin, horrekin igeritzeko esperientzia bat dau. Eta hor aukitze dituzte, eta zu altzera joan itxasontzixan, eta gero eurekin igeri iten, eta gero daukotzu ega laburran dastaketa bat. Eta, bueno, aukeria eta... Eta denentzako da hori, ez dago lan... Bueno, denentzako webgunean, gero erakutzi batzut, eta parregarrixa izan da, erakutzi batzut zigorri, eta jarten zauen, esperientziak, zeu esperientzian barnez, eta jarten zauen, itxasontzian bueltatxo bat, honaik atunekin eta igeri ikia, eta gero, parentesi artean jarten zauen, igeri egiten jakin behar da. Imaginatu dut, jendia ez dela, ez? Flotadoriekin eta joango, bai, esperientzia, politxa dau, eta hor, Tarragona aldian Ametlla del Mar izeneko hiriburuan, eskaintzen den esperientzia bada, eta, politxa. Aragisa idagokionez bebai, desberdinak diez, azkenean Hegalaburrak dauka aragisa, purtsu bat trinku haua, asko erabiltzen da, bakizu sushian, sashimian, eta horako, japoniarrek asko prestatzen dauen, eta Hegaluzia alderantziz da gehiago kontxerbetarako eta zedauka zaporia delikaua, leuna, holan xamurra, testuria da, berez, kontxerbetan ikuste duguna normalean Hegaluzia izaten da. Eta azkenik, izena kontuen hartuta, imaginatzen dugu bai formian. Egatza zeina daukan luzea bat, zeina laburra bat. Ega laburra, egatza laburra, ega luzea, egatza luzea. Horreia, indikatzeo eskurzio zen. Baina hori da, gehiema da proporzioan, ez? Ega laburra txikiak izan da, egatza oso luzea daukate, eta, ega luzea, moztu gine, ega laburra hori da oso hundia da, eta egatza txikia. Ez que zaila, Ega Luzia, Ega Laburra, hau txikila hau onditxa. Atuna esateko daukagula eta. Bai, da guretako atuna dana. Atuna ditzen diguta. Eta hemen Julen galdetzen esku gidoian, zein gustatzen jatzun geixau? Nik uste dut, depende ez? Bai, a ber, ni egizan esan oso Ega Labur salia naiz, oso. Baina prestaketa batzuetan, agian Ega Laburra hobeto jote zait. Orduan, segun zertarako nahi dudan, ez? Baina... normalian, Hegaluze salia gara, azkenean hementxe Euskal Herrixan udan eta arraindegixetan egoten dana da. Bertakoa, 0 kilometroa. Hori da. Txingarretan asko gustatzen dugu, guri, mendreska holan jatia txingarretan udan, hori da. Udako menurik onena holan, barbako apurtxo bat, hori, entzalada bat, eta listo. Eta hori, hau gorrixa deitzen dana, normalian, jatetxen baten edo jaten bagara jaten bai, nik etxian ez daukatu itxurarik erosteko. Ez eta normalian gainera, hemen nik izostu ekarri du barkoan, Hor izostua hemen holan ekartzen dutela, eta bloke handitan eta saltzen dituzte, baina hori gehiago izaten da. Hosteleritzara begira. Herri xumean dako ere esan dezagun, arraindegi batzuetan bai izaten dute olako bloka handi bat eta xerrak eskatzen dizki oso, eta bestela izostuta, xerratan. Hau bezala, xerratan, da nik, esan dakoa. Gaurkoa da, beti izaten duguna, errezetak dira zerbait oso irekia, eta berez, behar nuena esan olako arrai koipetzu bat, eta berdelakin egiten dau, esan dut, Ega Laburra erabiliko dut, eta bestela berdina, eta gaina Ega Laburra eta hauek tomatearekin, gure etxean beti tomatearekin janda. Eta beti modu lehorra dala, Gure etxean denpora luzean usten zanan tomateetan ondo irakiten da. Tomateak osoa zegoen Ega Luzia baino. Hori sukaldaritza oitxurak aldatzen dira da gaur egun ez da inbeste kosinatzen. Eta kosinatzen gabizeta zigor, konta purtsa bat plateran nondin norakoak. Ez, kipula erregozten dago poliki, emeki, zuestitzen, tomateak galdarreztatu inditut, hau da, lehen, programazio baino lehen hau, urri irekintetan sartu ditut, eta horrekin azala zuritzen hau. Eta hemen ingo duena da, ez da izan, tomate saltza bat, baina ez dut birrinduko ez ezer. Hungo da, tomatea laukitan hor moztuta, gero albaka osto batzu botako ditut bertara bebai, baratxuria bebai, eta utzikut horre egiten, tomata saltza lodi bat esan dezagun, jungo dala gero... Artisaua. Etxekua.
Eta gero bai, daramala honek tomate saltza gordin bat. Eta hori izango dela, hemengo batzuk erabiliko ditut, egiteko kozinatutakoa eta bestea gordina limoizukoarekin nolan da ikutu bizi batekin. Eta tapenadea ere behar du. Tapenadea egiteko, hor da eskat, oliba beltzak, kaparrak eta antxoak. Eta oliba olio txorrota on bat, baratxuri atal batekin batera. Oso ondo. Nik tapenadiai buruz esango zutolan bitxikeri bat. Bota. Ze, tapenade hitzan, tapena hitzak nahi dago esan kaparrandoa hitzen dutza erreferentzia. Ze berez, bada osagaietako bat, ez? Jende asko pentsatzen dago, bakarrik dala oliba beltzak iren jakorako pate bat, baina eskaparrak bebai, eramate ditu, eta eraman bihar ditu. Legez. Zegatik, hori 1880 sortzen da Marseillako jatetxe baten, La Maison Dore izenekoan, tapenadea, eta bertan holan, gatazka batzuk egon ziren, zegero jendiak, pestoa bezala, ez? Deitzen zotzan tapenadea danai, eitzen zaben holan txian nolako pate bat, eta tapenade danok deitzu. Ez, ontxe, zuk izena behintzat komertzialki nahi badozu erabili, aukiri dau. 70% olibak. Behintzat. Gero, 1/3 behintzat kaparrondo. Hau da, kaparrondoak eraman biditu bai ala bai. Eta 0,5 antxoa. Bueno. Emozio, tienes antxoatan igual, agian antxoa baten bat jani marko du, atalen bat. Ez, baina jaten hau behintzat. Gutxienez. Gutxienez, bai. Eta horrek ez da itxu betetzen, ez da tapenadea izango da, oliba da, izango da, ez dakit, oliban patea, edo beste izen batzukin salduko da, baina ez tapenade izenak. Tapenadea holan izan bida, hiru gauza horrek. Neurri horiek gutxi gora errespetatu behar direla. Hori da, hiru gauzatxo horrek konduan auki bidie, eta berez jaixo zan, arrainakin eta holan aragixakin zerbitzatzeko, horako, saltza bat edo lagungarri bat bezala, baina gaur egun ikuste dugu entzaladetan, horako pintxuetan, ogi gainean holan kuruskari jateko mokadutxo baten baskaldu baino lehen, zerekin gehiago, nik uste dut gauza askoki jaten dela, ez? Nik pizza ematen gero gainetik eta ikusi izan du botatzean, eta hori ensalada kontuetan da olakoetan gehien bat, eta ogitxi gorkietan da, ez? Bai. Ega gustatzen dela, baina ia saporia fuerte daukala, Bai, bilu zeu zai dauzkan. Oliba beltzak berdea baino fuertea badira. Kaparrak zer esanik, ez? Antxoa, eta antxoa, bai, eta ero... Indarra baukien, nik uste dela apurtxo bat jateko. Bai, eta oliba olioa, guk hemen daukagunakin, asmo da, ostorea igurztea, olako geruza bat gainean jartzea, eta zapore izango du, baina ez gehiagizkoa. Hemen, tomate saltzarako, baratxuria bota dut, orain, tomateak, eta hauek utziko ditut, gero gordini doan beste saltza egiteko. Hemen bai botako dudala baita, eskai, amari lapurtu didan, eskai, limoiakin batera. Amai lapurtu ezazu bai, hortuan inozazu sakeua. Bueno, nire amak izateik legunean, esan zian, hau, zehan da, erromeroa, lehorpin zitzaiola, eta berria jarri du, eta esan zian, hor behan daukate, itzalaetara eta ez da gizar, oin behar baduzu handaukazu erromeroa. Eta oin erromero ere badaukat berrio, baina lehortu nintzen. Dana erromeroan euskipean zeukan, egun guztian euskiak ematen zion, eta oin berriak landatu ditu. Badauz, belaur zeintxuetan, nek izate ditut hortuan eta gustatzeka gainera, eta badauz batzuk, saiak dienak edo kostatzen dienak eixa holan bizirautia, horrein tartian, albaka bada delikaua. Niri udan oso ondo joaten gandeguan ja, ez da uste. Hombre, balkozak bere sasoia doka. Baina horrek eskaia, erromeroa eta olakuak, oreganoa da horrek izaten dira kapurtxo bat, lodixauak eta gogorrak, horrek urtosuan die, belartxarra bezala. Horpia bat. Txomin belarra moduan. Txomin belarra behitxu, ezein beroa txomin belarren inguruan, nahora ja, naskauta. Nakitzu, ja ikaina da, ja, San Isidro garaian nik jartatu dako hortua, eta hor garbi utzi nagoen, dana landarin artien, eta hor hasi bat batian, txomin belarrak. Txomin belarren txalada zoragarria da? Esto ez dut astatu inoiz? Ez dut astatu. Probatu. Bai. Jo, entzala daukiko, hogei lagunentzakoan, Zu probatuta hona bado esan, daguko ingo du etxean. Venga, bale. Tapenadea, Patrik esan dakoa, oliba beltzak. 170. 170, noski. Koiarakada bat, kaparrak. 103. 103, noski. Antxoak? Antxoak 0,5.
0,8? 0,8? 0,0. Hor, utziko dut. Eta baratxuri atal bat. Honekin zehu behar du bai ero bai? Oliba, txorrota on bat. 100 bat mililitro gutxi gora era. Eta nola dakian 1 mililitro zen badier? Ba, hemen marka dauzkalako eta hor jartzen duelako gutxi gora era pixkat gehiago, ze hemen volumena eta beste osatzu dauzkago. Baina, bueno, holako, tak. Eta hainbeste oliba olio izan da. Olibak eta honek ze dauka ona? Gantz osasuntxu pila bat. Hau, eta gatzik ez digotako, kontutan izan, antxoak eta dauzkara, eta olibak ere beltzak badaukate indarra, ondoan gatzik ez digotako. Hau, birrindu eta prest, geroko gordingo du. Ostorea, labean laster ingo du pipipi. Bikain. Oso ondo. Ba, oindala gutxi, zigor, akordatzen zara. Magia kontutan da. Hene? Konturatu zari, Txorieneko truko zaharrak. Ja, baina horretako Nik lehenengo aldiz ikusi nagoenean, aitortuko zut, impresia mauztala. Bai, Oina, amargarrenean, berriro ere, hace petardo, azkido. Vale, listo, hau badaukago. Gure tapenadea, gero ostoreari, iburtzeko, prest, hau. Hor gordeko, tomatean hasi, eta jarraituko dugu, tomate saltza gordina egiten. Oso ondo, oindala gutxi justu ingauen berba emakumeen lan baten inguruan, urketariena. Ziela honek emakumie juten ziela, olako pitxar batekin ura buru gainean, eta beste emakume batzui buruz egingo berba, eta horre die emakume zamaketariak. Horrein erakusketa bat egin jauen Amaia Apraizek eta Maria Romanok, itxeko apurtxo bat omenaldia samalanien ibiltzen ziren emakumien gana, ez? Honek eramaten zabien gainean, azukria, makaiaua, ikatza, saltzeko dana, eta egisa da erreferente ziela, garai bateko merkatuetan, ez? Merkataritza munduan oso esplotauak, lan oso sakarra zan, baina garai baten, esaten da gaina 16. menditik dauzela, eta garai baten kobratzen zabiela gizonen adina. Baina honek ezauden ondo ikusia. Zaten zan, joten zela, portuan bizizien arrantzalen artean. Joten zela, sorki gainean, hemen olako trapu bat, sorki eramaten zuten, horrotzala eramaten zuten, eta joten zela, gonak pixkat, ibiltzeko eta batuta, jasota, altzauta. Eta ez zeudela ondo ikusita. Eta gaina, gaizki hitz egiten, beraien artean buiaka ero jote zela, natural, etxean ongoa zen moduan. Eta gero imaginatzo bai, gaur egun horrek ikusten die, euskal folklorian eta ikusten die, jantzi dotoriekin, gu jasten garenean, dana garbi-garbi, baina, imaginatzo bai bere garaian, goziela, zikinak, eta gero, bakaio asaukatzun da, ikatza eta horrek, garbi egoteko, zaia, zauen. Orduan, normalean izaten ziren emakume txiroak eta gaizki ikusiak zuk esadosuna, baina, Maria Romanok eta Amaia Apraizen erakusketa honekin bai, omenaldi txikitxo bat nahi jake eman, ze... Oso, ondo. Beharrezko gainera, lan handixein zabien. Bale, ingo duna tomate saltza gordin bat. Hau ez dugu kozinatu, hau izango da gero, gure labeko historia inda dagoenean, atuna eta gainean jarri dizkigunean, ateratzen zerbitzen dugunean gainetik botako diguna. Utzi diot beste 3-4 minutu gehiago ze pixkat txuria zegoen ostorea, zegoen egin da, orduan igo dio pixka temperatura eta utzi du labean ostorea. Oin hemen, tipulatza, tomatea, gainerako tomateak, gero limoi erdiren sukua, beste oliba beltz horiek, saltuko ditugu hemen, eta ingo duna, eta albaka ostu batzuk, eta hau birrindu ingo du. Eta izango da, gero gainean eramango duen olako tomate saltza gordin bat, ez? Sasi gazpatxo bat? Bai, zazpatxoa piperrak eta luzokerrak eta, ez? Sasi salmorejo, italiara erata. Sasi nutziko du. Sashimia. Hori. Hau hemen, eta limoi erdiren zukua eta albako ostuak. Oso ondo. Ia hor daukau gozagirik handiena. Azala bauka lodixa, Bai, zuk behatza atena dauka. Bai. Azala. Hau, bizkotxoak egiteko oso ona. Eta... batzuk esaten dako, aurpegiko azala bauka lodixa horrek, Bai, hone dauka... Hau da, espezialki
eiteko gehien bat. Hau da, luzokerra, atzo, kuiatxoak aipatzen ibili ginela, kuiatxoak eta nola azten dira. Eta azkenak gero, azkenak gero diela azal lodia eta zakarra daukatenak eta... Hau da, sukaldeko crossfita. Bai, ba hemen. Lasai, nik atarako diot ala nola bere zuku guztia. Eta, noski, aziak ere. Bueno, bia behar ditu sentitzen. Oso, da, babakitzu, badabuela tendentzia bat, eta da mantxo jatearena. Beti nire ama horrekin pozik egongo zen, ze bi gauza zauzkan umia egitzenean. Bat, ondo jarri maixan, eta estiro jan. Eta motela ujan. Beti bi gauza horrek errepikatzen egoten zen, da ointxe berri du, ama pozik egongo zen, ze ointxe horrek izen badauka. Da, ingeles ez jarte dozunean izena gainera, arrakastatxua guai izaten da. Bai. Mindful eating. A ver, traslate, Mindful eating. Horrek nahi dago esan, elikadura konsientea. Bakitzu ointxe mindfulnessa, bogan dauela, eta mindfulnessa lasaitasunakin eta zerikusia bauka, eta meditazioakin, eta pultxo bat, konsiente izatearekin. Eta hori elikadurakin nahazitza, mindful eating sortzen da. Eta horrek nahi dago esan, bazkenean, antxietateakin jaten dugunean, badakizu, azkar hau jaten dugu, aukera txarrauak egiten ditugu, ez dakigu noiz asetzen garen, azkenean, hor tripan eta buruan arteko erlazioak, bere denbora hartzen da orduan. Mindful eating tendentzia honek esaten dagoena, da, mantxo jatia, ondo murtsikatzia, alba da, behintzat, konpainian jatia, hau da, ez bakarrik, zoran norbaitxekin norbalian egiten dozunean bazkaldu, aukera onauak itxe dituzu, elkarrizketa bat dau, mantxu hau jaten dozu, pantaiakin eta ez jatia. Hau da, seri bat ikusten. Telebista aurrien pila da jandek. Hori baita. Beraz, hori bai, azkenean, entreteniruta zauzelako telebista ikusten, eta ez zauzelako momentuan, ez zauzelako momentuan disfrutatzen. Horan, mindful eatingak beba itxen dau nutrizioan, dieta orekatu baten alde itxen dau, eta 3 otordu iken, eta hemen jaten dau, 3 otordu iken, eta 3 plater jaten. Ez dakit otordu bakoitzean da, maia. Norbaite jate itxu gaur egun 3 platereko... Baina ni bak izan da, nik oso askar jaten dut, bak izu nola jaten duen etxean. Zelan? Zutik. Ez, teknika zeinan. Zein? Nire semeak eta jaten dute. Honekin, eta nik honekin jaten. Koiara eta sardezka txikia dauzkan niretzako. Polikiago jaten. Niretzako, nik nahi eta jaten dut, polikiago jaten dut, oso askar jaten dut. Eta ikusi nuen, ez da hola modurik, saiatu naiz, baina ordan, denbora guztian zerbait aguan eukin behar dudanez, baina txikia horrekin jaten dut eta polikiago jaten dut. Hori da, songoku moduan. Baina, askotan, etxian, kosinan nauenean, lanien edo, grabatzen edo, oitxuria lehen naukan, zutik jateko. Eta hori da... Hori jatetxetan asko egiten da. Hori zutiko lan... Baina zerbait egiten, beti. Zerbait egiten da korrikan. Eta azkenean naiz eta 5-10 minututxo izan, jarri zaitxe, lasai hartu. Ze hori azkenean, etxien apurtxo bat, estresatu ezabezenean umiekin, ez dakiz, gauzak eitxeko, askotan zutik jartzen dozu da. 5 minutu, paintaia barik, jarri, lasai, mindful eating. Baina, lasai jan euskaraz. Hori. Saltza, ikusi zuen, sartu dut hemen, tomatea, tipulatza, gero, oliba olio txorrota da, on bat. Oliba beltzak eta albaka. Hau, birrinduko dugu eta hau gordinik joango da, horrela. Orduan, dauzkau bi tomate. Hau, bat kozinatzen daukaguna, bestea hau, eta hori ningo duguna da, falta zaigu hau pixat, beste 10 minutu egiten utziko du. Jaso ingo dugu eta izango da. Eta pena da geruza bat. Gero, ikusiko, tomatia, gero egalaburra eta labera jongo da. Eta gero ateratzean, hau gainetik eta katzeskatak. Eta ontxe salata hori barik? Ontxe gatoz. Prez gaude, gauza batzuk aurreratuta, ja batzuk muntatuta utzi ditut. Hori ez tomati bota. Ez dut tomati bota? Hau zan probatzeko ze modu geratzen zen tomate gabe. Tomate gainien. Frogak imar dira ezberdinak. Vale. Ez di gota egia. Ez dut zer gota. Ez bentzatzen igual desberdinak inbizula. Bai, hori zan asmoa. Kontatu izu gainera. Beitu Patri, ingo ditut batzuk... Bai, akorda denaz. Ingo ditut batzuk ezberdinak.
Bueno, hau, askotan, asko muntatzen dienen zerbait, gertatzen den zerbait da. Bueno, oinarrian, tapenadea. Gero, tomate, salsa, lodia. Hau, zabaldu pixkat. Eta erain dudana da, egalaburra, xerratan, ero moztu dut, eta 220 gradutan daukala beha, eta hau, ezer ez bakizu, hau, gordinek jango genuke ere, kalterik ezkin, hobeto gongo zen, nahi dut esan, pixkat egin da, gutxi egin da, nahikua. Orduan, emango diuna 3 minutuko golpe bat, labian, eta listo, gatz, pixka botako dio gainetik, honin, falta zaio, azkenengoari xerra fin batzuk, dena aprotxatu gut, hemen duen punta hauek ere bai, Dana, aprotxau bida? Dana, hemen ez da botatzen ezer. Eta, gogoratu, bukaeran, gero, ataratzen dugunean labetik, botako diguna da, beste tomate saltza, ero esan dezagun lodia hau gainetik pixkat. Oin, gatz pixkat. Danian, eta labera, 3-4 minutu. 3 nahikoa izango da. Atara, eta gero bakarrik behar duena da, gatz eskatak espeletako piperra, gaina espeletako piperra, berak ere botatzen zion, orduan, pikante puntu bat eta kasta. Ea zen musko kombinazioa, baina itxoin, aurrena inen behar dago. Beira. Zelan dago 3 minutukin? 3 minutukin, hau barrutik agian, pixka gutxeo egin da ondega, beste batzuk fina daudenak. Ondo egin da. Eta oin, Gainera igual eskara erreko. Bueno, pixkat agian bai, Bai. Hau, hain bero ez da ongo, temperatura gehiagi ez du hartu, Hor, nahi izan eskero, gainetik jarri bakarrik beroa, holan grillarekin, ze ostorea inda sartu dugu. Eta 3 minutu izan, gazigor lehen, egin berba mindful eatingai buruz. Bai. Hori ingeles ez da. Erikadura eta mindfulnessen arteko olaxe nahazketa edo fusioa. Baina badau bat geixo guztako jatzuna, gaina euskal hitza da. Zein? Filosogia. Eta hori zer dago mota bat? Ez, bertan, fusionatzen ditu okintza eta filosofia. Horia, kontzeptu bat, oihartzuneko oreka okinde gizan jaixo dana, Felipe Eizagirre arraunlari eta filosofia irakasle oiai esker, eta, berak okindegi hau zabaldu dau, eta esaten dau, azkenian, okindegi batek hori transmititzen dagoela, ez? Jakituria pila bat, kultura, ogisa holan itxeko bidadoen pazientzia eta dana, eta filosofia kontzeptua sortu dau. Adibidez, esaten dau, ogixan bitartez, bezeruei, bastakete mototazula, hitz berrixak, ez? Lehenago ez zitxula ezagutzen. Artzidura, amaorea, oloa, oratu, da olakoak. Gainera, badok izeneko euskal musikan plataforma, eta bertan partekatze ditxue bai euskal abestixak eta euskal musika sustatzen dau. Bere ogisa edo okinde gixan bitartez. Bauka bai sortzaien txoko bat, non saltze ditxun liburu euskak eta olakoak. Eta gainera, prentza bakarrik izan dau euskeraz saldo. Beraz, oihartzunetik pasabiko gara. Ze, hau itxen dauen pertsona batek ogisa goxua inbidau. Seguro baiz. Eta honen Espainian, gaur indugunan azpian ogion bat, olako ogixarra on bat, kalterik ez, nik gehiago esango nuke, agian hobe, eta hemen, esan dukuzuzu, espeletako piperra, gero gatz eskatak, gazta eskata batzu jarrizkio, parmesano gaztarenak, oliba olio txorrota bat, eta hemen daukazue gure egalabur eta tomate ostopila. Biteli, hau ez dakit eskuarekin, sardeskarekin... Eskuarekin, pintxoa. Hau da, beti esaten duena, pintxo lehiaketetan... Bokailua, pintxoa baino gehiago, Bueno, batzuk kejatu, honean ziren kejatuko. Hemen dena harrapatzia oin, zai, Zue hona. Zatik eta Euskal Michelin 3 Michelin izan, ez dut dut. Zeu ze basak isen. Bai. Taulako pintxo goxuak eitzen bai. Eta ontxe, engo itxugu, sopa batzuk. Beraz gaur mokadutxoa eta lehengo platera. Bixar jarraituko platen nagusik egin ez. Ontxe, hilar sopa.
Ilar sopa. Krema. Bai, hori ez da raroa. Kombinazioa da raroa. Ilar sopa bai, baina menda. Ilarra mendakin hemen txorinen probau izan dugu. Bai, baina hori izan behar nuena, eta gero? Baina itxaskiekin ikusten ez egia da, ilarrak urdaiazpikuakin olan sopan ikusten dira, mendakin bebai errezta batzutan, baina gaur, mendia eta itxasua sartuko ditugu hor, errezta berdinean, eta holaxe prestatuko dugu. Gopor baten, ilarrak, menda, tipulatx txikitua, gatza, piperbeltza eta edalontzi erdi ur jarriko. Film paperakin estali eta mikroin labian 4 minutuz kosinauko. Ondo birrinduko eta bitartean sartagin bat zubizian jarri eta bieirak 2 aldietatik plantxan kosinauko ditugu. Gero ilar krema bieira pare batekin eta urdaiazpiguakin zerbitzatu. Berez, esan dakoa, normalian, kreme bat itxen dugunean, kasolatxo baten egosten jarri da, gaurkoan berez dana da mikroin labian kosinoko dugula. Egia da, honek ilarrak fina gainera dienean, txikisak eta dienean, ez dira asko be kosinauko. Kosinau bier, beraz, hemen sartuko ditugu, honek izostutakoak eta etorten dienak, berez. Hemen, holaxe, gero. Tipulatx txikitxo bat, edo tipuleta bebai aukitzen bozue. Holaxe txikitu ingau. Errexau kosinatu du. Menda, eta gero ura. Eta zer gehiago duan? Gatza eta piperrotza. Mikroin labian, gero film paperakin estali, holan laba funtzioa egiteko, apurtxo bat. Oso, ondo. Eta listo. Menda guk holan, gozogintzen desente erabiltzen da, baina bestela nola ezautzen da gehien bat? Infusio poltsatxoak. Oso klasikoa dan zerbait da, ez? Baina digestiorako eta onak direna, eta kirol munduan ere biltzen bazaeten, hau, lehen triatloiak eta egiten dituenean, jende pila bat ikusten nuen, beroketa ariketak egiten juten zirenean, eta sudurzuloetan olako kotoi pusketa batzuk, eta kotoi pusketa horiek itzen zituzten olako menda krema batekin, o menda zerbaitekin busti, eta ero sudurzuloetan sartu. Eta menta baita erlazionatzen dugu. Horrek zabaltzen dau pila bat, ez? Zabaldu iten dizkizu birikiak, eta horretako ere, asko erabili izan da. Eta nik hortik, ikusten nitu nolako suderra kontoitxo batzuekin gaina erdi, eta odolatan ibili dira, hauek, zer da? Ez, izaten zen, irekitzeko eta menda hortarako ere erabiltzen da. Baina hori, normalean, baskariak eta ero, digestio egiteko, interesgarria dana, gero, atza txarra daukaten entzako ere, menda oso interesgarria da. Txikleak eta, ez? Zenbat daude, zenbat karamelu eta dauzkagu menda saporekoak, esan dago, arnazbideak irekitzeko, eta gero nik enekiena gantza energia bilakatzen dutela. Orduan antza, hor modan jarri omen da, hor 2003 urtean ikerketa bat egin zen, eta hor jendeak argaltzeko eta menda ondo etortzen zala, ero. Nik egizan hori sekula entzun gabe nokan, ezautzen dura menda, poleo eta menda... Digestibo bezala, bai. Hori bai, baina dieta moduan, nik hori sekula ikusi gabe. Sekula. Eta normalean, guk izoskia baita gozogintzan, saltzak egiten dira mendarekin, jogurrari holan egiten badua arabiar herrialdetan da pila bat erabiltzen da. Eta zigor, ze pentsatzen zu, txokolatia eta mendan arteko nahasketea diburuz. Niretako ez sobran dau, baina jendia... Zen deitzen di horrek, saltzen di horrek, azter ez dakio... Sortzietatik ero. Horrek egia da, jendia ikustetan alkonak amorratua diela. Bai. Nik, hemen ingen duen txorienen egun batean, eta freskoa geratzen zen egia da. Hartzen genituen, hartu genituen olako menda osto batzuk, txokolatea urtu genuen, txokolate beltza, eta ingen duena, justu, holan, alde bat txokolatearekin, busti, eta gero utzi lehortzen. Eta geratzen zen, menda osto bat, alde batetik menda, eta bestaldetik txokolate geruza bat. Eta hoan sartzen zenuen, eta baseukan hori, nasket, kombinazio hori, eta ero behita mendearen freskotasuna da, eta bitxia zen, goxoa geratu zen egia zen, eta oso egiten erraza da, eta originala da. Bueno, originala dana da, egosketa modu hau, ontsi utziko zuzer baiten, zerin mikroin labera noia, hementxe gopor baten, hori, ura, ilarrak, tipulatxa, menda, katza eta piperbeltza, film paperakin bildu, eta 4 minutu, eta bitartean ingo ituzu gero horiek, ez? Bieirak plantxan, hori da, beraz, joan baino lehen, jarriko plantxa, behatzean. Bitu, nik honetan, eta gaina nik gaizki egiten dudala onartzen dut. Mikroilabea goporra zera kristaleskoa.
Nator gehien bat hitz egitera taperrak eta erabiltzen dituguna honek janaria gordetzeko plastikozkoak, horiek erabiltzen baitu, egia da, erabiltzen dugu, botatzen dugu janaria beroa badago, ez da bat ere, onuragarria ez da, osasunantzako kalte egin alda, demostratu da, eta gehiago esango dizuet, nik egin izan dut eta onartzen dut, eta ez da egin behar, eta hemendik aurrera ez dut egingo, zerbait berotu plastikozko ontzi batean, mikroin labean. Ze temperatura eta janaria eta plastikozko ontziak ez dira ondo konpontzen. Horre, ikerketa bat etorria, non, plastiko horien partikula mininoak janarira pasal direla, eta horiek gure estetara juten direla, eta gure mikrobiota, ero gure sabeleko somortxo on guzti horiek kalte egiten dietela. Orduan, beti, erabiltzen zerbait kozinatu dugu, beroa dago. Honek ez toztatzen, ez dakiz egatik. Nekin azarre dau? Bai, bosten topera. Esan dago, zerbait kozinatu dugu, arrain sopa bat, ero zerbait egin dugu, berua dagoela, olako plastikozko ontzi batera ez pasa. Kristalesko ontziak hobe aukeran, eta gero, berotu mikroin labean, ez berotu ontzi hauetan. Kristalesko pasa gopor batetara, pasa nahi zer beste material batekin, metala ez noski, ze metala eta mikroin labeak ez dira oso ondo konpontzen. Eta ara pasa, eta han berotu, baina nik onartzen dut, egin izan dudala, hori. Arroza sobratu zait, etxian danetari dauzkau taperrak plastikozkoak eta kristaleskoak. Eta plastikozkoan egon bada hartu eta berotu izan dut, baita olako plastikozko ontzi batean, eta ez da egin behar. Nik plastikozkoak banauzkan lehen, ontsia kristaleskoak erabiltze ditut egun, eta hori bazabien olako artikulo baten interesgarria pentsatena, eta da, jendiak ontsitzen dauena da, plastikozko taperrak bota eta kristaleskoak erosi. Eski bota ez da inbier, horrein kontra dauz, orduan, beste gauza batutarako erabili. Lorontzi moduan, ez da hori da, zulotxo batek, da, lorontzi moduan. Honek josteko, arixak eta horrek nik gordetzeko baukat bat, bestia holan komunian, makiajia eta gordeteko hor, beste bat. Ni makiajerako ez dut erabiltzen, baina erabila da, ezagit, umen jostailua gordetzeko, ezagit. Bakoitza bere gauzatarako. Baina zuk esan duzuna. Bota ez, eta gauzatxoak eta gordetzeko eta erabili aldala, eta nire lagun batek berdina egin zuen da, izin zulotxo bat, eta oin dauzka, baten persila dauka. Beste batean, belarru zeintzu ezberdinak dauzka, eta beraz dut, lorontzi bat erabili beharrean, etxean ez dauzkan, herri batzuetan egiten dira txapelketak eta ez? Bai? Balkoi politena, hobekien apainduta lore ederrenak eta dauzkatenak, eta egia da batzutan ikustekoa dira nola, inbidia, nik onartzen dute, inbidia ematen dutela, segu alde horretik, niko kalamidadia gara etxeak. Arbizun hor dauzen, balkoiak, lorez beteta horrek nire betu ez da inbidia bat. Herri askotan txapelketak antolatzen dituzte, eta jendeak, hor, zaintzen ditu, apaintzen ditu, polipolitak, eta orduak pasatzen ditu, baina bada beste modu bat, ez? Batzuk baratzera juten dien moduan, ero kirola itera juten dien moduan, ero telebizte ikusten duen moduan, bada afizio bat, hobi bat, esan dezagun, ez? Hor, lora zaintzan, zure balkoian, ez da txarra. Ez da txarra, da polipolitxa gainera, ikuste duzu dena. Lagun batek pixu bat erosi dagoenek berrixak, ez? Promozio berrikuak, eta legunean jarri zauela hor atletikeko ikurriña, banderola bat, eta atzera bota esatzen ezin zala SB jarri. Ez lorarik, ez banderolarik, ez SB. Beraz dauki hor balkoiak, danak, garbi. Gauzia, mikroin labia, honen pipi ez duen. Hori atalatzerakoan birrinduen gau, eta emitxa euskau. Bieirak plantxan, eta urdai espikua bai, moztu eta prest, gero krema iteko, hau gainetik jarteko, eta oliba putxu batekin, jateko. Ale. Zen kolore polita, Bai, berdea. Honek, egoten ziren, lehen atalatzen zuzunean, jendeak atalatzen zarenean lehen hilarrak eta hilarrak urdai espekuen da, hilarrak isa marroiak be. Ez, berde izan biharrian. Jo nik igual ingo bihar zerbait hilarrekin. Ez ki hilarrak niretako minutu bat bi bie daue, eta ez da bihar, ez ebe gehiago.
Hementxe krematxua oinarrian, Bai? eta jarriko. Urdai espiko apurtxo bat, eta bira bat. Edo bi, venga, bakotzen dako bat, bale? Hoxe pentsatzen nahi nintzen, Hoxe pentsatzen nahi nintzen. Jarrikotzat behitu. Gatzlarri apurtxo bat. Hoxe. Justo biran gainean. Oliba olio apurtxo bat. Eta menda, bueno, menda ez dutza jarriko. Hosto txikixabak egoten bazio, baina eske horrek. Beito. Gatu ezazu bat? Bai, gaina, bueno, dena berde, hain berdea da. Kimua. Bueno, oso ondo. Hementxe, ilar krema bieirekin. Menda zuretzak usten dizut, laseni Eskerrik asko. sakrifikatuko naiz da urdai azpikoa eta... Eskusa bara zara, Oso. Nile lehenko krema nahi probatzia. Kurioso ez. Puntazo bada kreman, oza, mentana, Ja, baseran dauen bi irakin zelan geratzen da nau. Oso ona. Erra. Harina, Oso ona. saporetsua eta ikutua esaten da, mendana oso ona benetan. Hau, afaltzeko aukera, ona. Bai. Eta Baina bixar... afalduta gero, lo, eta bihar eguerdian txorien Hori da. etorri. Hemen izango gara da, asteari bukaera ematen. Gainera bixar dauzkau errezta berezixak bizitarientzako. Beraz, etorri zaitxeza, da astebururako ideia pare bat hartu. Agur. Agur.